Nafarroko gobernuak nirekin batera joka ezazu ez nire kontra kanpaina bultzatu du kirolean balio positiboak sustatzeko. Nafarroa gripearen eta COVIDaren aurkako txertoa jartzen hasi da, persona zaurgarrienak babesteko, 60 urtetik gorakoak, konplikazioak izateko arriskoa dutenak, haurdunak eta 5 urtetik beherakoak. Nafarroko jatorri deituraren matx bilketa amaitu da, matx ekoizpenaren beherakada historiko batekin, baina kalitate bikainarekin. Adituen batzordeak erorien monumentuan oroimenezko museo bat egitea proposatu du, kupurari protagonismoa kendu eta inguruarekin koherenteak diren eraikin berriak txertatuta. Iruñaldia jaialdiaren 2. edizioak euskal kultur abangoardia aldarrikatuko du, azaroaren 9-tik 15 bitarte izanen da eta 11 jarduera antolatu dira guztira. Olaia Inziartek eta Elizondoko koro txikik abestia atera dute elkarrekin. Rebeka Esnaola Kultur Kirol eta Turismoko kontseilariak larunbat honetan aurkeztu du Nafarroko gobernuak Nafarroko Kirolaren eta Jarduera Fisikoaren Institutuaren bidez bultzatu duen kanpaina berria. Kirolaren arloan balio positiboak sustatzeko eta familiak eta kirol eragileak modu zuzenagoan inplikatzeko, ingurune errespetutsuagoak sortzeko. Nirekin batera joka ezazu ez nire kontra izenburupean, kanpaina 2025ko Nafarroko kirol jokoen inaugurazio egunean ezagutarazi da Tafallan. Ekimenaren helburua da gizartea sentsibilizatzea kirolaren eremuan errespetuak, enpatiak eta tratu onak duten garrantziaz, haurretan erabentzako ingurune seguru eta hezitzaileak sustatuz. Familiei ez ezik kirol eragilei ere zuzentzen zaie. Hala nola, entrenatzaileei, arbitroei, hezitzaileei, federazioei, klubei eta hezkuntza erakundei, bai eta kirolean eta haurren eskubideetan interesatuten guztiei ere. Ekitaldiak 10:30 hasi dira eta 17 kirol modalitatek hartu dute parte, atletismoa, saskibaloia, eskubaloia, beisbola, txirrindularitza, kirol egokituak, esgrima, futbola eta areto futbola, gimnasia erritmikoa, judoa, kickboxing, borroka padel, patinajea, pilota, urpeko jarduerak eta arku tiroa. Belodromoaren kanpo aldean ere ekintza herrikoiak antolatu dira, hala nola txistorrada bat eta Tafallako udalak sustatutako haurrentzako jolasguneak. Nafarroko kirol jokoak foru komunitateko kirol programarik garrantzitsuena dira. Duela 38 urte jaio ziren eta eskola adinean dauden 8 eta 18 urte bitarteko biztanleek kirola berdintasunez egin ahal izatea dute helburu. Bizikidetza, errespetua eta inklusioa bezalako balioetan oinarritutako hezkuntza sustatuz. Osasun departamentuak gripearen eta koronavirusaren aurkako txertaketa kanpaina hasi du astelehenean. Helburua da persona zaurgarrienen eta langile sanitario eta soziosanitarioen babesa indartzea. Gaixotasun horiek personen osasunean eta zerbitzuen arreta gaitasunean duten eragina murrizteko. Txertaketa geurea osasuna babesteko eta aldi berean birus horien aurrean arrisku handiagoa izan dezaketen inguruko personak zaintzeko modu badela azpimarratzeko asmoz, jarri txertoa zaindu zure burua, zaindu ingurukoak komunikazio kanpaina jarri da martxan. Kanpaina honen aurkezpenean Barañaingo Osasun Zentroan egin denean Fernando Domínguez Osasun Kontseilaria, Maria Ángeles Nuin Osasun Publikoen eta Lan Osasunaren Institutuko zuzendari gerenteakin eta Susana Miranda Osasunbideko zerbitzuko lehen mailako arretako gerentearekin bat egin du. Kontseilariak txerto hartzeko deia egin die herritar guztiei. Hitzordu eska dezaten hori osasun indibidualaren kontua baita, baina baita osasun kolektiboarena eta osasun publikoarena ere neguko denboraldian bereziki zenbait birusen zirkulazio murrizteko. Lehentasunez 60 urtetik gorako personek osasun karpeta personalaren bidez egin ahal izango dute. Era berean, zure osasun zentroko edo konsultategiko aurretiko hitzorduetarako telefonora deituta. Goizeko 10:00 eguerdiko 12:00. Kanpaina honen helburu nagusia da biztanleriaren gripeak eta COVIDak eragindako mortalitatea murriztea, persona ahulenen taldeak eta gripeak haien osasunean eragin handiago izan dezaketenak immunizatuz.
Nafarroko jatorri deituraren aurreko mas bilketa amaitu da, mats ekoizpenean izandako beherakada historikoarekin. Europako mastizaintzako eta ardogintzako beste eskualde batzuetan izaten ari den joera berari jarraituz, baina fruituaren kalitate bikaina iragarriz eta horrek ardoaren hobekuntza nabarmenean eragingo du. Horrela, Nafarroan ofizialki amaitu da 2025eko kanpaina. Upategiek eta mastizainek 33,7 milioi kilo mats bildu baituzte eta horrek izendapenaren historian ekoizpen txikiena duen kanpaina bihurtu da. Hala ere, matsaren kalitatea apartekoa izan da. Mas bilketaren azken txanpan erregistratutako aldeko baldintza meteorologikoi esker. Aurten ere mats bilketa goiztiarra izan da. Bilketa aurreikusitakoa baino lehenago hasi baitzen, abuztuaren 14 inguruan. Erribera Beitian eta Erribera Goitian. Nafarroko Gobernuko Landagarapen eta Ingurumen Kontseilaria, Jose Maria Ierdi eta Nafarroko Gobernuko arautzaile izendapenako lehendakaria David Palaciosek parte hartu dute. Erriberrin, kanpaina hontako mas bilketari amaiera ematen dion azken lekukoa moztearen, ohiko ekitaldian. Aierdi kontseilariak mas bilketa hortatik ondorioztatzen den matsaren kalitatearen hobekuntza txalotu du eta hildo horretan, Nafarroko ardoari kualifikazioa, prestigio eta balio erantzi ematea eta merkatu berrietan sustatzeko formuletan irudimentsuagoak izatea eskatu du. Egunon, da eskerrik asko, Iruñeko erorien monumentuaren eraldaketari buruz, adituen batzordeak egindako txostenaren aurkezpen honetan parte hartzeagatik. Ohore handia da benetan 20. mendeko diktadura testu inguruetako indarkeriazko jazarpenen eta errepresioaren historian eta oroimenaren ikertzaile talde honen ekarpena izatea. Adituen batzordeak aurkeztu du erorien monumentua eraldatzeari buruzko txostena, estatu mailan eta nazioartean oroimenezko monumentuen kudeaketa eta ikerlan historikoen inguruan izandako esperientziak aintzat hartuta. Izen handiko 14 adituk osatu dute batzorde eta haien iritziz monumentua eginen den oroimenezko museoa hiriko proiektu ambiziosu eta esanguratsuena izanen da epe ertainean eta luzean. Oroimenezko museoari esker oroimenezko museoen eta giza eskubideen nazioarteko batzarraren nazioarteko gutunean jasotako printzipioak gauzatuko dira. Aurre eginez, frankismoaren apologiaren isla den eta jazarleak, hiltzaileak eta beste giza eskubide batzuen urratzaileak goresten dituen monumentu horri. Batzordeak nabarmendu du eraikinaren eraldaketa sakona ihiezinak adierazten dituen balio antidemokratikoekiko erabateko haustura dela. Izan ere, eraikina estilo hortako handienetariko bada. Bigarren handiena Espainiako estatuan, lehenengoa Madrilgo Huelgamuros monumentua baita. Erorien monumentua eraldatzeak eragina izanen du eraikinaren edukietan eta arkitekturan. Kupulak eta kupula danborrak protagonismoa galdu beharko dute, bai kanpoalderantz, bai barrualderantz. Eta ezinbesteko izanen da barrualdeko solairuetatik osagai horiek bahetzen eta ezkutatzen dituzten elementuak jarri eta bisitak gidatuak egin eta interpretatzeko gune egoki bat diseinatzea. Honako estrategia eta elementu hauek proposatzen ditu batzarrak, bertze, kapsulatzea, sabai leihoak, irudietan oinarritutako arkitektura, begiratokia eta ispilua. Gaur aurkezten dugu Iruñaldia kulturzikloa, Iruñak euskarazko abangoardia kulturala aldarrikatzen duen 2. edizioaren jaialdia. Jaialdiaren helburua euskal kulturaren proposamen artistiko berritzaileak zabaltzea da. Hala nola, Iruñan euskarazko kultur programazioan erreferentziazko hitzordu gisa finkatzea da. Iruñaldia kultur jaialdiak euskal kulturako proposamen artistiko berritzaileak ezagutzera ematen ditu, aurten 2. eginen da. Azaroaren 9-tik 15 bitarte Iruñeko hainbat agertokitan. Disiplina anitzeko jaialdiak 8 disiplinako 11 ikuskizun plazaratuko ditu eta horietatik 5 sarrera libre izanen dute.
Euskal kulturako erreferente handiak eta sortzaile berrien proposamen berritzaileak uztartzen dituzte eta herritar orori daude zuzenduta. Iruñeko udalak eta loraldiak antolatzen dute jaialdia, euskera bideak eta laboral kutxak babestuta. Programazioaren berritasun nagusiak asteartean aurkeztu ditu Maider Beloki Unzu kultur, jai eta kiroleko alorreko zinegotzi ordezkariak persona hauekin batera. Javier Arakama, Urtiaga euskera bideko zuzendari kudeatzailea, Maitane Bueno, Nafarroko laboral kutxaren burua eta Amaia Ozerin, loraldiko komunikazio arduraduna. Jarduerak euskaldunei eta euskal kulturarekin modu naturalean bat egin nahi dutenei daude zuzenduta eta hiriko 9 gune hauetan eginen dira. Gaiarre Antzokian, Karrikirin, Elkarren, Katakraken, Kondestaben, Laban, Baluarten, Geltokin eta Iruñeko hainbat kaletan. Nafarroako gobernuak esan den bezala Euskara Bidearen bitartez ekimen hau babesten du eta programazioa artistak eta abesleak eta antolatzaileak ikusita ez dakit, ze punturaino azaldu behar denez, baina gure kasuan beti diruz laguntzeko, babesteko edo simbolikoki ere bada ere babesten dugunean zerbait, gure justifikazioa bilatzen ditugu, gure kasuan gure estatutoek hala esaten dute, esaten dute Euskara bizitza sozialeko esparruetan agertu eta erabiltzeko informazioa eta sentsibilizazio programak gauzatzea eta helburu hori bera duten entitate publiko eta pribatuekin lankidetzan arituko garela, hori saiatzen gara egiten akordio programatikoak ere esaten du, Euskara sustatuko dela komunikabideen artean, helduen euskalduntzean eta gizarte eta kultura bizitzan batik bat gazteei zuzendutako programetan. Bistan da honek egiten duela, eta hainbat arrazoi daude juridiko, estatutario, hau babesteko, baina nik uste dut garrantzitsuena dela, ez dakit, programazio bera irakurtzea eta esatea nola ez gara egonen honetan, nik uste dut jaialdiaren helburuak, balioak, parte hartzaileak kontuan hartuta zaila da ez babestea euskal kultura garaikidea Iruñeko erdigunera eramaten duen ziklo hau, nola ez babestu adibidez emakume sortzaileak bereziki zaintzen dituen ekimen hau, hiriko erreferentziazko txoko ezberdinetara iritsiko dena, disiplina ugari, aniztasuna eta euskarazko sorkuntza eramanen duena. Olaia Intziartek eta Elizondoko abesbatze txikik kanta bat atera dute elkarrekin. Egia da izena Olaia Intziartek Baztango koro txikiarekin batera atera duen abestia ederronek. Deus